Hauzitegi Konstituzional Espainiarrak hartutako erabakiaren inguruan eh, onako adierazi nahi du Euskal Herria Bilduk. Berriro ere, hauzitegi Espainiarren erabaki larri baten aurrean aurkitzen gara. Eduki dagokionean, Arnaldo Otegi, Rafa Diez, Miden Zabaleta, Arkaitz Rodriguez eta Sonia Jacinto Espetxean mantentzeko erabakia eskandalagarria dela, deritzugu. Azken finean, erabaki politiko baten aurrean kokatzen garelako berriro ere, inondik ere, erabaki judiezilea politikoa, baizik. Euneko eun politikoa den afera baten aurrean kokatzen gara esan bezala, alderdi popularra eta PSOEren abal politikoarekin kontatzen e, duena. Ezin dugu inundik ere aztu politikoa izan zela 2000 ko urriaren amairuko operazio poliziala burutzeko PSOEren gobernuaren erabakia, Baltasar Garzon epaileak sinadura jarri ziona, politikoak izan ziren entzutegi nazional eta hauzetegi gorenaren zigorrak, eta hildo beretik doa gaurko erabakia. Epaitegi konstituzionalak zigilua jarri dio erabaki politiko bati. Espainiarre judikaturaren estamentu ezberdinek zelofan juridikoa jarri nahi zen narren, agerikoa da, Estatu Espainiarrak Euskal Herriko egoera berriarekiko duen jarrera islatzen duen erabaki politiko baten aurrean kokatzen garela berriro ere. Zertarako mantentzen dituzte espetxean bost lagun hauek. Espetxean mantenduz Euskal Herrian abian den konponbide prozesua oztopatu E Esterik ez dute nahi. Errepresio eta salbuespen politikarekin jarraitzen edu estatu Espainiarrak, horrela Euskal Jendartearen baketa konponbidea gertokia zapuztu nahian. Oker dabil ordea, konponbidearen eta bakearen eraikuntzaren bideari ekin dio Euskal Herriko gehiengo politiko eta soziala nazioarteko komunitatearekin elkarlanean. Obe luke, beraz, alderdi popularrak, jarrera saboteatzaileak alboratu eta guztiok garaile izango garen agertoki baten aldeko jarrerari eltzea.